eskerrik asko, gaur ona etortzearren, eta gaur eskerrak eman nahi dizkizuet, ona batu zareten entitatei, eta hemen egonez arren, Euskaraldiarekin bat egingo duzuen gainerakoi ere. Euskaraldia, Arratek esan duen moduan, ariketa sozial bata, eta helburua da, hiztunak aktibatu eta hizkuntza ohituretan eragitea. Eta prozesu hori gauzatzeko, zuek ere behar zaituztegu. Entitateak behar zaituztegu. Herritarren eguneroko bizitzan eragin handia daukazuelako. Herritarrok enpresetan gabiltza lanean, kirol elkartetan, ematen ditugu orduak, aisialdiko taldeetan ere parte hartzen dugu, egunean, eta zuek Euskaraldiari bultzada eman ezkero, esparru ikaragarri handiak irabaziko ditugu, Euskara eman beharreko jauzia era erosoagoan egiteko guztion artean. Eta hori behar da. Entidadeek prestigioa duzue gizartean, lan munduak zinbestez eta prestigioa du. Kirol elkarte eta aisialdiko elkartetan jentea eroso sentitzen da eta parte hartzen dugu, euskal gizarteak gainera asko parte hartzen du. Eta hori irabazi behar du lekua euskarak. Esparru horietan baldintzarik onenak behar ditugu, herritarrei aldaketa hori era kolektiboan egiteko aukera emateko. Eta erakundei dagokienez, esan gure laguntza osoa izango duzuela. Eusko Jaurlaritza, Nafarroako gobernua, hemen Mikel ere badago, iparraldeko erakundeak, Arratek esan duen moduan, 300 udaletik gora gabiltza sustatze lanetan, hori erakundei dagokienez. Baina gizarte eragileak ere azpimarratu nahi ditut. Hemen topagunea dago, baina beste batzuk ere asko dira elkarlanean ari garenak lanean Euskaraldiaren alde. Eta orain, zuei ematen dizuegu ongi etorria, enpresa, elkarte, entidadeak, arlo desberdinetakoak, zaudet hemen, txikiak, handiak, baina denak behar zaituztegu. Gaur lehenengo hasia jarri duzue, herritarren tokia eta herritarren aukera izango da 2018ko Euskaraldia, baina 2019an zuen txanda da. Beraz, zer eskatzen dizuegu, zuen eremuan ekimenaren zabalkundea ere egitea, zuen inguruko personak zein langileak aktibatzea, badakizue, hau bizita belarri prest izan daitezen, eta 11 egun horietan hizkuntza praktika horiek posible izan daitezen baliabideak eskaintzea. Eskerrik asko, berriro, etorri zarien guztiei, atxikimentua eta eman dozuen guztiei, eta esan Euskaraldia ez dela erakundena, Euskaraldia ez dela euskalgintzarena, Euskaraldia gizartearena, euskal gizartearena dela, eta horretan danok parte hartu behar dugula. Beraz, animo, eta 2019an olatu ikaragarri bat ator, eta Euskal Herri osoan lehenengo aldiz. Gauza historiko bat egiten ari gara, amets bat betetzen ari gara, eta Euskararen aldekoa da, eta behar da, euskal gizarteak hala eskatzen duelako. Eskerrik asko.